Emakume langileok gure bizitzako esparru ezberdinetan pairatzen ditugun erasoen kontrako erantzun eraginkorrak eraikitzen jarraituko dugu. Horretarako, horiek egiten dituzten figurak seinalatzea ezinbestekoa dela ulertzen dugu. Gure mendekotasun egoera betikotzen duten figura kolaboratzaileak. Honek erakusten du, ideologia matxistan oinarritutako norma kulturala beharrezkoa zaiola etsaiari bere botere posizioa mantentzeko. Gure egunerokotasunean, egoera zaurgarrian mantentzen gaituen norma. Honen aurrean, Itaiatik apustu politiko, ideologiko eta praktikoa egiten dugu emakume langilearen emantzipazioa lortzeko helburuarekin. Indarkeria matxista orori aurre egin! Gora emakume langileo borroka! Gora! Chop, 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 chop.